Atxena aurten atatzea asterista obeliz, baino galoz eta erromatarrez. Guztira gutxi bera bera 234 bat geha. Eta, bueno, irugarren maiatik DBH lau arteko umek, atatzei erromatarrez, eta geho galoz eta personajez atatzei batxiergoko umek, eta ja, ba, 18 urtetik gora doko. Guk traje hau elegitu genuen, ba, bueno, beti atxenak ipuin bat dauken disfraz bat aukeratzen saiatzea, eta ba, pentsatu genuen egoki ez dela, eta ba, hoxe elegitu genuen. Kantak, ba, beti ikusi dezakegu mezkla bat ikia, eta denetatik pixkeat kantak, bai euskaldunek, bai, eta erdaldunako inglesak eta hola, eta elegitu jo, Kepa Junkerana, Kamon Barbigel, eta pixkat martxosoa, ba, bamoa baila. Lan bat eta igandetan gehatze geha baita, baina gu begiraleok, ba, gutxora hasi ginen, kursoa ziren, ba, zaro nola, eta dena aurrea ateatzeko, eta pues hori. Atxedenakin erromatarez aterako geha. Jantzia, soineko bada, dena txuria eta zinturoi bez bat. Atxenakin galoz batako naiz. Ni panoramix eta zateako naiz, traje izangoa ba, tunika txuri bat, gero peluka txuri luze batekin, hile luzea, eta bueno. Ni atatzen naiz alkatean emaztea, jantzia izangoa marrazki izun eta bezala saltza bezala hola, ba, gona, arroxa eta trentza horik eta hola. Astelenen gatuko geha Leidorreko plazan, eta bueltaka eta kantatzen nengo geha. Eta bueno, haukagun plana astelen itako, ba, zesan gaitu, ondo pasatzea.